11 personak eta erakundek Nafarroko gobernuaren kirolaren sariak jaso dituzte 2022an egindako merituengatik. Hiriak herritarren zerbitzura eta ez eliten esanetara egoteko politika publiko berriak egin behar direla uste du EH Bildu. Lan berdinak egiteagatik soldata berdinak kobratzea aldarrikatu du labek soldata arrakalaren kontrako egunean. Nafarroko gobernuak nekazaritzako aseguruako arpidetzeko laguntza 4 milioiraino handitzea erabaki du. 25 persona inguruk ingurumen kezkak eta proposamenak partekatzen dituzte Iruñeko udaleko ekintza klimatikoko taldean. EH Bilduk uste du diplomazia eta elkarrizketa direla gerra gelditzeko tresna. Helduentzako igeriketa kanpainaren Iruileko berri baterako izen emateko ostegunean ireki dira. Hiriko 5 kirol instalazioetan hastapen, hobekuntza eta mantentze eskolak proposatzen dira. Hainbat bortziritar elkartu ziren ortzegun arratsaldean Lesakako plaza zarrean osasun zerbitzu duina aldarrikatzeko. Nafarroko gobernuko lehendakaria atzo arratsaldean izan da. Nafarroko gobernuak 2022an nabarmendu ziren 11 persona klub eta erakundea aintzatesteko sari emate ekitaldiaren buru. Lehendakaria harro agertu da, kirolarien mailagatik Nafarroa markaren adibiderik onena baitira. Maite Oroz futbolaria eta Asier Martínez atleta izan dira kirolaria aipagarrienak iaz egindako lorpenengatik. Lehendakariak azpimarratu du biek adierazten dutela kirolarekiko konpromiso personala eta futbol zelaian eta pistan urrenez urren eskaini dizkiguten une ziraragarriak gogoratu ditu. Taldei dagokionez, Osasuna Promesas taldeak eta Gurpea Azparren beti onak eskubaloi taldeak jaso dute saria. Lehendakariaren arabera talde hoiek igoerarekin koroatutako denboraldi zoragarria oparitziaz gain taldearen indarra eta talde lana zalei transmititu aldien zuen balio nagusia direla erakusten ari dira. Miguel Etxeberria Gurpea Azparren beti onak taldeko entrenatzaileak ere jaso du teknikari garrantzitsuenen saria eta Naroa Iturain pilota epaileak epaile onenaren saria. Gainera galan, sari eman zaio Amaia Kirol Hiriari klubaren kategorian elkarte osoan erreferente izan da kirol arloan izan duen bultza dagatik. Bertzalde, Nafarroko Euskal Pilota Federazioa aintzat hartu du Biarritzeko munduko txapelketan lortutako garaipenagatik. Joaquin Arbeloari ere sari eman zaio Iruña tenis klubeko Urdai Azpiko txapelketako lan taldearen ordezkari gisa. Ari buruz, lehendakariak nabarmendu du bizitza osoa eman duela kirolean eta klubetan gauzatzen den gizarte zibilaren bultzada personifikatzen duela. Galan kirol balioen kategorian Iruña Rugby Klub taldea aitortu da kirolei jardueratik haratago doan bizi irakaskuntza bultzatzen duelako. Era berean Lizarrako udala izendatu da erakunderik garrantzitsuentzat haurren artean kirol praktika integrala sustatzen duen brinka programagatik. Kirolaren sariak urtero ematen dira 1984 geroztik Nafarroko kirol persona eta entitatek azken urtean egindako lehiaketetan lortutako lorpen eta jarduera nabarmenenak aitortzeko eta foru komunitatearen sari gorena dira lehiaketa kirolean. EH Bilduko Gasteizko ordezkaria Rocío Vitero, Iruñakoa Joseba Siron eta Donostiatik Juan Carlos Izagirre eta Bilbotik Maria del Riok alkategaiak elkartu dira. Bilera egin dute Gasteizen 4 hautagaiek. Horren ondoren Rocío Viterok eta Joseba Sironek adierazpenak egin dituzte. Emakume eta gizonen arteko soldata arrakalaren kontrako eguna dela eta LAB sindikatuak mobilizazio egin du Iruñan parlamentuaren aintzinean salatzeko lan beragatik eta balio bereko lanagatik ez dela berdin kobratzen gaur egun Euskal Herrian. Nafarroko gobernuak nekazaritzako aseguruak arpidetzeko laguntzak 4 milioiraino handitzea erabaki du. Neurriak 4.000 nekazari eta abeltzain profesional ingururi egiten dien mesede. Joan den urrian, gobernuak 3.650.000 euroko asegurua kontratatzeko laguntzak emateko baimena onartu zuen, eta orain 350.000 euro handitzea erabaki du. Polizen azken prezioa zehazten duten aldagaietako batzuk urte amaieran ezagutzen direla ikusita.
Ustiategietako ezbehar tasaren gorakadak neurri handi batean fenomeno meteorologikoek eragindakoak ala nola uholdek, izotzaldiek eta temperatura altuko garaiek bereziki kaltetu dituzte laboreak. Haien goren aldia udaran eta udazkenaren amaierakin baitator, eta zirkunstantzia horrek aseguruen tarifen igoera ekarri du. Foru komunitateak nekazaritzako asegurua batera finantzatzeko erabiltzen duen zenbatekoa nekazaritza aseguruen estatuko erakundeak Enesa bideratzen duen diru kopuruaren gaineko portzentaje batetik ateratzen da, eta kopuru hori aldi berean aseguruen kostu osoaren 100% bada. Enesaren diru laguntzaz gain, tarifen kostu eta errepidetutako polizen kopurua hartzen dira kontuan Nafarroko gobernuak sektoreari ematen dion laguntza kalkulatzeko. Adin guztietako 25 pertsona inguruk parte hartzen dute klima ekintzarako lantaldearen 2. edizioan. Lantaldea Iruñeko udalak abiatu du klima aldaketaren inguruko kontzientzia hartzeko eta gizarte gisa transizio ekologikoan elkarrekin aurrera egiteko. Talde horrek klimaren kultura berrirantzko bidean aurrera egiten lagun dezaketen erreferente berriak sortu eta ikusaraztea du xede. Metodologiari dagokionez, hilero egiten diren saioak teknika berritzaileak eta ekimen kolektiboen proposamen praktikoak bertatik bertara ezagutzeko irteerekin kombinatuz. Interesdunen artean hirikoia auzo guztietako bizilagunak daude, beraz, egiten diren proposamenak ekintza eremu handiago batera zabaltzen halko dira. Edizio berri hau abiatu zenetik urrian, gaur arte, ingurumen hezkuntzako museoan egiten diren klima ekintzarako lantaldearen topaketek hainbat gaietan sakontzeko balio izan dute. Hala nola energia positiboan eta energia autokonsumoan, mugikortasun jasangarrian eta konsumoak ingurumenan duen eraginean. Taldeak beste hainbat gai jorratuko ditu maiatzaren amaiera arte, hala nola elikadura jasangarria eta transizio ekologikoa lortzera bideratutako hainbat esperientzi kolektibo ezagutzea. Izan ere, atzo parte hartzailek Arrotxapeko baratze komunitario bisitatu zuten kilometro zeroko elikadura ekologikoa eta sasoikoa sustatzeko ekimen kolektibo baten adibide baita. Gaur otsailak 24 urte bete-beteko da Errusiak Ukraina inbaditu zuenetik. Hasieratik Bilduk inbasio hori erabat arbuiatzen duela adierazi du. Herrialdeak inbaditzea eta herriak okupatzea arazoak areagotzea baino ez du ekartzen, konpontzetik urrun. Hasieratik adierazi zuten herria, Gernikako herria beste hainbat bezala, gerraren eta okupazioaren logika gaizto eta krudela bertatik bertara ezagutu duen herria dela. Horregatik guztiagatik Euskal Herria gerraren aurkako kontzientzia sakona izan du beti eta NATOn sartzea errefuxiatu zuen Espainiako estatuan egintzen erreferendunean. Bilduk hasieratik azpimarratu zuen hausnarketa horrek gaur egun inoiz baino indar handiagoa duela. Armak bidaltzea ezinbestean gizateriaren etorkizunerako aurreikusi ezin diren ondorioak ekarriko lituzkela. Bilduren iritziz ez dago irtenbide militarrik gatazka honentzat eta nazioarteko komunitateak diplomaziaren eta negoziazioaren aldeko apustu egin behar du. Bilduk norabide horretan planteatzen diren ekimen guztiak bultzatzea erabaki du eta hortik aldentzen gaituzten ekimen guztien aurka egingo duela adierazi du. Diplomazia eta elkarrizketa zintzoak dira tresna eraginkor eta arrazional bakarrak gerra gelditzeko, elkar ulertzeko agertokia gaitzeko eta herrien elkartasuna eta subiranotasuna defendatzeko adierazi du Bildu. Iruñeko udalak eta Nafarroko igeriketa federazioak kirola bultzatzen dute helduentzako igeriketa kanpainaren hiruhilekoarekin. Hiriko 5 kirol instalazioetan antolatzen diren ikastaroetarako izen emateak hortzegun hontan hasi dira. Izen emateko kuota 82 eurokoa da, 3. hiruhilekoa martxoren 15-tik maiatzaren 31 bitarte egingo da, eskolari gabe apirilaren 6-tik 16 aste zaindua dela eta. Klaseak astean 2 egunetan izango dira, astelehen eta asteazkenetan edo astearte eta hortzegunetan, goizez, 10-etatik 12-tara. Eta arratsaldez, 4-etatik 9-10 gutxira. Saioek 45 minutuko iraupena dute.
100 bortziritar elkartu ziren hortzeguna arratsaldean Lesakako plaza zaharrean osasun zerbitzu duina eskatzeko. Aterkien azpian eta gure osasunagatik SOS bidasoa handitu berritu hobetu eta osasun zerbitzu duina nahi dugu, zioten pankarten atzean egon ziren 11 minutuz. Ondotik idatzia irakurri zuten Bortziritako osasun plataformako kide diren Begoña Ordokik eta Xebe Faoagak.